Nor da? Paulino naiz. Ene, non zaude? Etxean? Zer moduz? Ni aspertuta. Eta zu? Tira, aizu Trini, zer egingo duzu gaur? Aspertu. Lan batzu egin behar ditut. Eta noizko amaituko dituzu ba? Gaur ez behintzat. Zer ba? Bi txartel erosi ditut. Bi txartel? Zertarako? Jaialdira joateko. Atahualpa Yupanqui etorriko da. Baizea, ez dute zer entzun? Egunkaria irakurri duzu? Ez. Ba, egunkarian dator. Noiz hasiko da? Itxoin. Feliz! Zer da? Noiz hasiko da jaialdia? 8 uste dut. 8. Eta noizko amaituko da? Noizko? 11:00 edo... Hala, jaina, 3 ordu? Bai, talde batek ere joko du. Talde batek ere bai? Bai, Wendal taldeak Zenbat ordaindu duzu? 4.000 pesta. Hala, jaina, ondo gorde dituzu? Bai, disko dendan utzi bitut. Klavelin komik disko dendan, gero joango naiz bila. Ongi da. Etorriko zara, beraz? Bai, joango naiz. Non elkartuko gara? Zuk esan. La Floridako erlojuan. Noiz amaituko dituzu lanak? Bihar edo, gaur ez behintzat, baina 7:00 erlojuan egongo naiz. Ederki. Ordura arte. Bai, gero arte. Matilde! Zer nahi duzu? Egunkaria hor dago? Bai, hemen dago. Tori, Komunera no. Bai, kaixo, Feliz hor da? orain jarriko da. Feliz! Bai, banoa! Bai, nor da? Matilde naiz. Hene ba, ze zabiltza aspaldiko. Atahualpa Yupanqui ikustera joango zara? Ez dago txartelik. Dena saldu dira. Ba, nik baditut bi. Seguro? Bai horixe, baina etxean ez. Etxean ez? Non ba? Diskoetxean, Klavelin komiken. Eta hori non dago? Plaza Berrian. Joango zara bila? Tira, zenba balio dute? Ordainduta daude. Gero egingo ditugu kontuak. Konforme, Tirantan tirariron tan tirariron. Tiraran tirariron nan tirari. Triralalalaralaliralira. Trirarilalira.